protagonista naturgela izanen da, eta haren aurkezpena egin nahiko genuke hemen. Horretarako, Jose Manuel Kondarazena dugu hemen Arratsaldean, Berriozarko udaleko langilea, eta, naturgela horretako biztanlea esanen genuke edo, Arratsaldeon. Arratsaldeon, biztanleak ez dugu. Bai, zu hor zabiltza, zure landaren parte handi bat horrekin dagoetu, ez da? Bai, parte bat, bai, eta baina batez ere hori naturgela ikuste dut gauza polita egin dela Berriozarren, berarekin batera asko ikasi dugula bai langileok eta uste dut politikari ere ikasi dutela nola aprobetxatu behar direla natura ematen diguten energiak, orduan ikuste dut interesgarria izan dela eta baliogarria dela etorkizunerako. Nola izan behar diren eraikinak, nola aprobetxatu behar diren energiak, nola murriztu behar diren, gastatu behar diren energiak, eta oso interesgarria dela. Bai, oso beharrezkoa, gero eta beharrezkoagoa. Udaberrian zabaldu zenuten, ez da, naturgela, eta arrez geroztikan, eta ja bide egiten hasi dela, esan daiteke. Oraindikan gauza asko falta dira egiteko, baina lehenbiziko urratsak dira. Herrian ere, izan dugu eredu bat nola egin zen udaletxea, eta naturgelarekin ikasi dugu posiblea dela eraikinak egitea beste moduz. Eta badakigu herrian ere egingo direla haurreskola eta beste gauzak, horrekin, adibidez, nola den posible biomasa edo erabiltzea berotzeko lekuak eta aprobetxatu orientazioak, aprobetxatu efecto invernadero olako gauzak, ikasten ari garela eta horrekin batera aurrera eko garela. Beraz, lehenbizikoa izan da, baina ez azkena. Espero dugu, gero alkateak izango dugu, eta espero dugu ez. Eta, fizikoki deskribatzeagatik edo, esanen dugu, lehenbizi mundagoen kokatua, hemendikan oso gertu, hemen dugu, egia esan, hemen plaza hora, kalean, zenbaki gabe, hori da bideo ofiziala edo esanen genuke, baina denok ulertzeko moduan, mendialdea ikastetxera bidean. Ez, errepide horretatikan igotzen, eskuinaldean gelditzen da, eta hor errax ezagutuko dugu, etxe berezi xamarra delako, hor kristala, egurra ikusiko dugu, aerogeneradore bat ere bai, hor jirabiraka etengabean, aldamenean negutegi bat, eta hotxe, erikin hori da gure naturgela, ez da? Bai, eta beraz, badugu suerte hon bat, nola dagoen kokaturik alde batetik mendialdearen azpian, eta baita ere hori Ezkaba mendiaren magalean. Suerte da, gero aprobetxatzeko, nola mendiak ere, nola babestu, nola ikasi zer dugun mendian. Nik uste dut oso leku politean dagoela. Berriozarren alde zarrera itortzean, badugu eskuinaldean, eskola llegatu baino pixka lehenago, eta orain ireki da bide berria hori Artiberritik zubia pasatzeko, hasier komentatu dut, ez zegoela aparkalekua, baina ez du berak oraindik ez du ikusi zer dagoen beste aldean, badago ja aparkalekua jarrita, eta badago aukera ailegatzeko naturgelara, txirrindulaz eta oinez bidea erabili gabe, betiko bidea erabili gabe, gauza berriak egin dira. Pasabide hori berria da, ez da? Tren geltokiaren gainetikan pasatzen dena, hori berria. Eta badago, pasatzeko, konpartitzeko, oinezeko lagunak eta bizikletak tortzen direnak edo, baina nik uste dut, eta ez da nire opinioa, iritzia baizik, eta jendearen iritzia, jende oso pozik dago, non dagoen, ondoan dago gimnasia egiteko tresnak, eta, kokatu da lekua polita, eta negutegia ere oso negutegi polita da. Nik uste dut merezi duela etortzea ona, paseo bat hori Iruñetik etorri, paseo bat txirrindulaz etorri, eta ikusi, eta ikustean, duratzen gara, nola aprobetxatzen diren energiak, ez? Bai, eta, eraikina ikustean, harrakaritzen duen beste kontu bat da, sarraia.
Zapaian ez dugu ikusiko teia gorririk eta alakorik ere, baizik eta belakak, eta landareak, eta... Bai, ez lehen, aipatzen ez, natura energia doa ditugu eguzki energia. Eta hori, eguzki energia nola dagoen hori nola dagoen kokatuta, aprobetzatzeko ateratzen denetik bukatu arte nola aprobetzatzen dugu eguzkia. Orduan, ez berotegi dago aurrean, gero, aipatzen duzun hori teiatua, ez? Teiatua. Naturak ere ematen dugu aukerak isolatzeko eraikinak. Orduan, egina dago, lurra eta hori belarrak, eta horrekin lortzen dugu neguan ez ostutzea eta udan ez berotzea. Isolamenduko asuntoa da, eta modu naturalean. Bateko bazulo modu batean sartzen zara. Dugu ikuste, baina errota dago, hori, argi energia sortzeko. Beraz, haizaren energia aprobetxatzen da, eguzkiaren ere bai, modu batera, zuk aipatuzun bezalaxe, berotasuna zukupatzen, eta baita, plaka fotovoltaikoak edo? Plaka fotovoltaikoak dira, plaka termikoak eta plaka fotovoltaikoak ditugu alde batetik naturela, eta beste aldetik hori eginda horreketako nabea, gero horretaz zengo du patxik, baina ere jarri dira. Uste dut gauzak egiten ari dira, hori zuek esan duzun bezala hori berde asuntoa bultzatzeko. Eta gero aprobetxatzen dugu ura. Badagoen bidoiak, bendik ez dugu ikusten, zuzen gerbia duen. Ur handelak badituzte 50 litroko edukia. Eta horrekin lortzen dugu, alde batetik landareak ureztatzea, eta gero garbiketarako makinak garbitzen dugu horrekin. Gero kaleak eta garbitzen dituen makina horrek erabiltzen du ur hori. Ur hori. Entonces, aprobetxatzen dugu, alden, lehen komentatu dugu, naturak ematen diguna aprobetxatu behar dugu. Eta ez baztertu eta ez gastatu beste energia. Eta izan ere, bertan erabiltzen diren argiak, lanparak eta beste guztiak horrekin edikatzen dira. Bai, fotovoltaikatik eta tor energia, gero, baduko argia, hortik egia dago. Hortarako dago, metatzen da bateria batean, eta bateria horretatik pasatzen da gero, behar denean argia, horretarako dago. Beraz, autosuficientea da. Autosuficientea da, bai. Nahiko autosuficientea da, baina, horretarako egina dago ere, naiz eta neguan, aukera ez dagoenean, erabiltzeko bestea, ez. Iberdrolak ikusten digun. Hori da. Eta biomasa? Biomasa, adarrak eta kibatzen denean, baditugu bi aukerak. Alde batetik, lehorra bat badago, usten dugu lehortzen, txikitzen dugu, eta egiten dugu biomasa. Eguzkia, eta sortzen den berotasun. Berreztatu soetxetatik lortuta. Eta gero badago ez dago aukera, berdea dagoenean, konposa egiteko. Deskomposatzen dira, eta gero berriro bueltatu lorategira. Horren mozten diren zuaitzak, adarrak eta gauza guztiak, aprobetxatzen dira gero berriro bueltatzeko lurretara. Ikusten dugunez, naturgela oso lotua dago, hain zuzen ere gero, Berriozarko hainbat alorrekin, ez da? Azken finean da hizkuntza bat, hizkuntza naturarekin. Lorezantza eta horako zerbitzuekin oso lotua dago, eta fizikoki ere oso lotua, hain zuzen ere naturgelaren aldamenean kokatua baitago eza, zerbitzuetako nabe handi bat, eta hor, biltegia duzue, hor nahi gunean gatza ikusi genuen prest. Eta etxe berriekin, denak elkartu dira, eskolak ere elkartu da pizkat herrira, eta hori gauza oso bonita da, eta importantea da. Lehen, eskola zegoen oso urrun, eta horrein bide berriekin eta fizikoki askoz... Urbildu da, ez da?
Aizu, eta hor negutegi handi bat ikusi genuen ere bai, eta hor landare pila, horiek ez izanen dira, gero, berozako lorategietan ikusiko ditugun loreak eta orain ikusi dituzue txikiak direla, ez? Baina hemendik 15 egun gutxi gora bera, ja handituko dira, eta kenduko dugu udaberriko jartzen diren loreak, kendu, eta berriro jarri egurako loreak. Gutxi gora bera, lantatzen dugu urtean zehar, txipizkat. Datu zehatzaren bila, David Jose Manuel. 16.000 lore jartzen ditugu. Erdiak adibidez, orain jarriko ditugu, eta beste erdiak gero berriro udaberrian. Bai. Natur gela eta bere inguruan mugitzen den guztia ari gara hemen aipatzen, eta eraikina bera, ez, zertarako erabiliko da, gauza hauetaz, gain ez ikastaroak emateko. Alde batetik ingurumenarekin duen gauzak hor lantzeko, ikastaroak, hitzaldiak eta holako gauzak, eta bestetik badaude, baditu hiru gela handi bat horretarako, eta gero beste hiru gela badaude musikarako, berrezarko talentzarako. Eta, momentuz, oraindik ez dira jarri martxan, baina uste dut jarriko dela lehenbailen ja martxan. Eta beste ja jarrita dago martxan, ja naturarekin duen zerikusirik, ja martxan dago. Natura eta musika eta kombinaketa polita da. Oso polita. Azken filan da herria bultzatzea. Horixe, bera. Natur gela, guregako protagonista hemen saio berezi honetan berrezartik, Jose Manuel Goldarazena, benetan eskerrik asko, azalpen hau ikusiak ekartzeagatik. Batez ere zuei, berrezarrera etortzeagatik. Hori da, eta ongi segi lanean ingurumenaren alde. Mila esker.